Lab eta Ernairen artean gazte prekaritatearen argazkia hau atera dugu. Gure ustez inportantea delako gazte prekaritatearen kontzientzia hartzea. Ez da arazo individual bat, ez da gazte batek nahikoa ona ez izateagatik daukan problema pertsonal bat, hau da arazo kolektibo bat, eta horrein kontzientzia hartzea inportantea da, eta hemen agertzen dira horretarako datu eta adibide desberdinak. Bigarrenik iruditzen zaigu ez dugula egoera hau normaltzat edo naturaltzat jo behar, ez da normala egotarena hainbeste prekaritatea, hainbeste langabezia, hainbeste lan esplotazioa. Ekonomiak beharko luke bizitza sostengatzeko bitarteko bat, eta ikusten dugu kapitalismoan kontrakoa gertatzen dela, ez? Bizitza erabiltzen dela ekonomiaren mesedetan edo gutxi batzuen etekinen mesedetan, eta hori ontzat ez hartzea eta alternatibaten aldea apustu egitea importantea da, ez? Eta hirugarrenik, guk uste dugu inportantea dela baita ere antolaketan urratsak ematea, ez? Eta antolaketarako Ernai eta Laben artean aliantza estrategiko batean ari gara, egin ditugu jada ekimen batzuk, eskubide laboralen gida atera dugu, aldarrikapen taula bat gaztei begirare atera egin dugu. Iruditzen zaigu gazte mugimenduak nahi bidez edo gazte plataformen bidez izan behar duela bere dinamika propioa, hori horrela ulertzen dugu, baina era berean iruditzen zaigu sindikalgintzak egin behar duela ahalegin berezi bat gazte prekarioengana hurbiltzeko, ez? Ikusten dugu sindikalgintza maiz urrutiegi egon dela sektore hauengandik, eta benetan sindikalgintza birpentsatu behar dela gazteentzako tresna eraginkor bat ere izateko, ez? Eta horretan ari gara, esaterako ostiral prekarioak bultzatuz, edo eta piztu alarma bezalako dinamikak eskualde batzuetan, lan esplotazio egoerak agerian usteko, edo eta Ernai eta Laben artean praktiketan ematen diren iruzurrak ere salatzeko, eta bide horretan sakondu egin nahi dugu. Eta, Ernai eta Laben aliantzan pauso bat gehiago moduan, gazteria lan eta prekaritatea txostena eta dugu aurten. Txostenean hainbat datu jasotzen dira eta helburua pizka da asaleratzea egoeratan aurkitzen garen gazteok egun sistemak inposatzen digun prekarizazioaren ondorioz, askotan estatistika ofizialek eta eskutatzen dituzten irakurketa batzuk mahai gainean jarriz, ulertzen dugulako. Pairatzen dugun egoera ez dela konjunturala, hau da prekaritatea etorri dela geratzeko, eta beraz horren kontrako borrokak artikulatzea estrategikoa dela, eta horretan arreta jarri behar dugula gazteok. Orduan txostenak izan nahi du tresna bat, eztabaida irekitzeko, gazteoi buruz hitz egiten hasteko, pentsatzeko nola antolatu behar garen, nolako aliantzak eraiki behar ditugun langileekin, eta besterik gabe, eztabaida hori irekitzeko eta horretan ere antolatzen hasteko. Orduan Ernaitik ere deia egiten dugu tresna hau erabiltzeko, herrietan eta auzoetan eztabaidatzeko, gu aurkezpenak egiteko prest gaude, eta helburua txostena bera zabaltza baino da gero horren ostean antolatzen hastea eta borrokatzea, azken finean hori delako daukagun bide bakarra alternatiba bat eraikitzeko kapitalismo.